pandemiak zerbait besteak beste erakutsi baldin badu izan du da Euskaldunak ez dauzkagula tresnarik, ez da osasun publikoa arriskuan jartzen duen pandemia baten aurrean neurriak hartzeko. Hori da egoera. Orduan, nik uste dut gainera bueltatu behar gerala jatorrira. Eske 2015ean esan zuen Urkullu lehendakariak 3 probintzietan estatus politiko berri baten konsulta egingo zela. Bueno, ia 7 urte pasatu dira hortatik. Eske pasaden legislaturan akordio bat geneukan PNV eta gure artean eta zati batean Podemosekin oinarri eta printzipioen inguruan. Eta gero orain onartu egiten dena da adituen, kakotxen arteko adituen komisio bat eratu zela oinarri eta printzipioa deskafeinatzeko, ez? Hori da entzuten duguna orain, ez? Beraz, guk horren aurrean esaten duguna da, hemen badago interes bat herri honen ambizio politiko eta nazionala mugatzeko. Errenuntzia egiteko horri. Eztabaida Espainiar konstituzioak mugatzen dituen terminoetara eramateko. Eta guk horren aurrean esaten duguna da, bat, herri honek ez zuen konstituzio hori onartu. Eta beraz, hortik oinarritu behar gera. 2, egin behar da eztabaida bat herri honek behar duenaren inguruan. Herri honek ezin dio bere buruari mugat jarri bere ambizio nazionalean. Herri hobe bat egiteko tresnen inguruan. Eta zentzu horretan guk esaten duguna da, oinarri eta printzipioetan argi daudela zeintzu dira eztabaidatu beharreko gaiak. Euskal Herria nazio bat da. Euskal lurralde ezberdinek eskubidea eduki behar dute beraien harremanak beraiek definitzeko. Euskal Herriak boterea behar du, kompetentziak behar ditu, burujabeak direnak hainbat eta hainbat alorretan ditugun erronkei aurre egiteko. Euskal Herriak bermak behar ditu bere kompetentzien inguruan, bestela gertatzen dena da, ez dakigu ze tribunal, ez dakigu zelek, ez dakigu nun, murriztu egiten dituelako gure ahalbideak gauzak egiteko. Eta finean, Euskal Herriak erabakitzeko eskubidea instituzionalizatu egin behar du. Hori da gure proposamena. Gu proposamen bat idatzita daukagu. Eta susma daukagu PNV ez dela atrebitzen bere amai gainean jartzen. Zen eta hemen esaten baldin bada izu, hemen Konstituzio Espainiarrak onartzen duena eta horren mugan jarri behar dugu gure asmo nazionala eta gure ambizioa. Horrek esan nahi du, lehenik eta behin, Ibarretxe planari muzin egiten zaiola urte batzuetara. Eta esaten dena da, ura akatxo bat izan zen. Eta bigarrenik, hori egiteko ez dugu behar parlamenturik eta komisiorik eta diturik. Eskatzen diogu gobernu delegazioari zeintzu diran mugak eta horrenpean egiten dugu testu bat. Gu ez gera hor egongo. Guk ez diogu herri honi bere ambizioak mugatzeko deirik egingo. Kontrakoa, guk egingo diogun deia da ambizio nazionala, herri proiektua, herri hobeago bat behar dugu eta horretarako tresna berria behar ditugu. Eta eztabaida hori lasa egin behar dela, bai, baina eztabaida hori da. Guk egiten diogu gonbidapen bat PNV-ri, jarri dezala mahai gainean proposamena, ez dezala mareatu. Jarri dezala zein da bere proposamena. Eta zentzu horretan, eztabaidatuko dugu, eta herri honek aukera aukiko du 3 probintzietan hori egiteko. Bai, guk egiten dugun hausnarketa da lurralde ereduaren inguruko eztabaida bat piztu behar dela eta piztuko dela estatuan. Gainera, erreparatu diezaiogun kontestuari, Eskoziak, seguraski, berriz ere bozkatuko du independentzia bai ero independentzia ez. Eske Kataluniak irekita dauka mahai politiko bat, autodeterminazioari buruz hitz egiteko. Kontestu horretan, Euskaldunok nola mugatuko dugu gure burua eta gure ambizio nazionala. 3 probintzietara etorrita. Hemen gehiengo oso zabala dago parlamentuan. Eske hemen udalerri juten balin bagera, 100-tik 100ean nazio bagarela eta erabakitze eskubidea daukagula defendatuko genuke. Eske 3 diputazioak gauza bera. Eske gehiengo sindikalak ere bai, eske movimendu feministak ere bai. Orduan, osatzen dugu bloke oso indartsua herri honetan bere ambizio nazionalak mugatu nahi ez duenak. Orduan, aukera guztia daude Nafarroan, badaukate estatus bat bere garaian bozkatu etzena. Nafarrek eskubidea dute bere estatusa bozkatzeko, eta Nafarrek baita ere badute eskubide bat
ditugun erronkei aurre egiteko, ze tresna behar dituzten inguruko eztabaida bat egiteko. Eta baita ere, beste herri, Euskal Herriaren beste herrialdeekin, zer harreman mota nahi duen. Orduan, guk alderantziz ikusten dugu, ez dugu esaten presarekin egin behar dela, ez dugu esaten serenitaterik gabe egin behar dela, ez dugu esaten hanka lurretik haratago jarrita egin behar dugula. Esaten duguna da, guk ez dugu onartzen gure herriaren anbizio nazionalak murriztea. Eta guk ez dugu onartzen eztabaida murriztuak egitea, degradatuak egitea, mugarik gabe, o mugekin egitea. Guk Euskal Herria bai nahi dugu mugarik gabe, herriak nahi duena. Nik uste dut halako adierazpenak historikoak direna zentzu batean, pausa bat behar dutela eta reposoa behar dutela ikusteko beraien ondorioak, ez? Guk ikusi genuena izan duzen hori egin genuenean, klase politiko jakin baten partetik oso erasokor jokatu zutela horren aurrean. Herriak ondo hartu du, ziur, eta pozik hartu du, ez? Eta hori da guretzat funtsezkoena, ez? Zergaitik? Hemen badelako bi esparru eta bi esparruak nahastu nahi dutenak. Eta da errelatoarena eta bestea da elkarbizitzarena. Gu elkarbizitzaren esparruan jokatzen ari gara. Eta horretarako egin genuen adierazpena, eta horretarako onartu genuena. Eta gainera, horrekin batera gauza bat egin genuen, esan genuen, hemen nazioarteko komunitatea etorri zen herri honetara eta ibilbide horri bat jarri zuen bai gainean. Ibilbide horri horretan badira gauzak egiteke oraindik daudenak. Presoen afera konpondu behar da, gatazka politikoari irtenbide demokratikoa eman behar zaio, eta hori ere mai gainean jarri dugu. Eta elkarbizitzaren ikuspegitik, urrats hori egin genuen rekordatorio bat egiteko ere bai, eta da hemen violentziak pluralean egon baldin badira eta sufrikarioak pluralean egon baldin badira eta baldin badaude, guretzat elkarbizitzaren ikuspuntu batetik ze ederra izango zen beste sufrikarioiek eragin dituztenak eta ardura auki dituztenak sufrikarioietan onartuko balukete guk onartutakoa aieten. Ze ederra izango zen eta ze importantea norbaitek bere ardurapean egin diren gauzak onartuko balukete. Ez guk esateko zuek ere oso gaiztuak zarete, ez penalki nolabait ere jazarpen bat egiteko, baizik eta elkarbizitza sustatzeko. Zederra izango zen, norbaitek esatea, gal, ez dugu kondenatzen, gal guk antolatu genuen, guk finantziatu genuen, eta guk kontratatu genituen mertzenaria jendea hiltzeko. Zederra izango zen esatea, barne ministeretzetik gutun bombak bidaltzen zidan herri batasuneko militanteak hiltzeko. Edo onartzea, tortura sistematikoki milaka eta milaka herritarrei egin zaiola herri honetan. Berriro diot, ez ikuspuntu penal batetik, konbibentzia demokratikaren partetik. Hori egiten denean, ziur naiz, urrats definitibo bat egongo dela elkarbizitza demokratikoan herri honetan. Niretzat Bilbokoa garrantzia handia du. Alde batetik uste dulako EH Bildu komunitate bezala osatu egin zela definitiboki manifestazio horretan, ez? 55.000 pertsona eramanez, ez? Eta izan zen elkartze militante emozional bat niretzat oso importantea. Horrekin batera frogatu genuena izan zen independentismo indartsu dagoela herri honetan. Badago tendentzia bat medio batzuren partetik esaten, independentismoa gero eta gutxiago dago herri honetan, eta soberanismoa eta bar, eta frogatu izan zena zen hori hor dagola, eta indartsu dagola, ez? Eta hirugarrenik esango nuke, guretzat funtsezkoa dela partida guzti hauek eta jokatzeko orduan, ez edukitzea bakarrik EH Bildu bat instituzioetan lan egiten duna, baizik eta herriarekin eta herri mobilizazioarekin bat egiten duna, ez? Eta horretara dator manifestazio hori, ez delako soilik manifestazio bat, da esatea indartsu gaude, hemen gaude, eta gure ekinbide politikoan ez dira bakarrik egongo ekinbide instituzionalak, baizik eta masa ekimenak ere egongo dira eta mobilizazio herritarrak ere egongo dira. Horrek guretzat badu irismen estrategikoa eta jarraituko dugu bide horretan. Eta oso pozik gaude frogatzean berriz ere herria hor dagola, independentismo hor dagola,
independentismoak masa mobilizatzeko sekulako gaitasuna duela, eta baita ere esateko herri hau ambizio nazional osoarekin jokatuko dula datozen urteetan.